Jesus jauna, bihotz urratuak salbatzea bidalia erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, pekatariei dei egitera etorria Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko aitari eskuin aldean zaituguna erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztizta osoa, eta gure pekatuak markaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zenuetan jaunoikoari. Eta gara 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 es quizá es un señor.
betiko espirituaren indarrez. Bere burua jagoikoari obariagarri eskin dion ezkero. Horregatik, Kristo elkargo berri baten bitartekoa da, eta erotza da izan da, lehenengo elkargoko pekatua ordaintzeko. Horrela, deituek betiko oinordetasunaren agintzaria bere narra dezaten. Jaunak esana, Jesusek bere ikasleetako bi bilan zituen esanez, zoazte hiru
berea izatea, eta urte asko asintzea, beti kontuta izatea, hemen egizitakoa, hau zuen etxea da, arrokio parte hartu, prestatatea da, eta hitza dutzeko diot, gure agorko apezkin gure apezkin gure, Mikel Garrambo gure. Gracias.
eta Eukaristian bizirik dagoen Jesus epea, gaur zuei sendotzaren oparian hartzen duzuen hori, zera esaten dizue, nahi bat baduzu, nik zurekin kontatu nahi dut, eta zu nerekin kontatu. Jesus zuen bihotzetan, zuen bihotzetako batean, deika eta deika berriz, esanez, iriki da zu batean. Ni nahi zure lagunik, hoberena, eta nahi dut izan zure bizitzerako, oinarria, bultzada, bizia, indarra, posta, horrela egiteko beti. Jesus, aldatu gure bihotza, aldendu gudandi gorrotoak, inbidia, arrokeria, utzikeria, fede falta, esperantza falta. Eta bindu gaitzen dugu, zure adiskide bine taldean, zure bizan, iskabe ikartean, izan zaitezu gure nasu, gure jabe eta gure lan. Thank you.
Aimar, hartzazu ezaugarri honen bidez, Espiritu Santua Jainkoaren doaia. Jaunaren bakea beti zurekin. Andrea, hartzazu ezaugarri honen bidez, Espiritu Santua Jainkoaren doaia. Jaunaren bakea beti zurekin. Jon, hartzazu ezaugarri honen bidez, Espiritu Santua Jainkoaren doaia. Jaunaren bakea beti zurekin.
Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera dugu egiazko eta betiko apez, behin betiko eskaintza berria jarri nahiez, bere burua eskendi zizun opari salbagari. Eta guri agindu zigun, opari hau bere oroigarri eskaintzeko. Horrela guretzat eskenditako gorputza jatean, indarrez betetzen gera, eta guretzat isuritako odola edatean gure pekatuetatik garbitzen. Horregatik egiru eta goien genuekin, eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari gorazarre hau, beti eta beti abesten diogu. Thank you.
Otermin eta Bernadette Arrazete. Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jaioikoa guztin hori, Espiritu Santuarekin batean, oste eta intza guztia, izaldi eta izaldi guztietan. Salbatzaileak agindutaren gutxiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Thank you.
Thank you.
Eskoak. Gambia emoen dut. Oh.
Vieni, Matteo, Matteo. Thank you.
berriki